bizitza puta hau. Baina zer da? Zure bizitzan irautza bat nahi baduzu, sina ezazu hemen? Olako errexia balitz, zergatik ganez. Bana esua, ziak erantzun. Gabatu egingo zaitu. Baina, nik ez dizutu zertxero egin. Launduko nitxioke baino, gena gauzartzen. Baina hau, nengo sentzazio bea, emaiok, jatzeok atzego. Zarra, torri egona puntako nire. Batza bez. Oso bez. Mila esker donagatik. Nola duzu zen? Nahi zena... Hene, hainbeste denbora hitz egiten eta ez gara konturatu arlo berean lan egiten dugu. Itxaron. Tori txapeldun, gehitu eta lan elkarrezketa bat finkatuko dugu. Eskerrik asko benetan. Se te llevaste. Y ahora un chico me dice, Caleti no te tengo que sentar. Nada, pues. Eskusa bat asuna errutu dakela pentsatzeia. Baina, zegiatu honi eman, Baina, neskua, zertan egin. Hau, marka betiko iztoi beha. Biu, este broko, eskerrik asko. Eno, bate fiatzen. Ega honak zingoiken, hemen gatuko nahi ikusten. Earki sartu ziak. Stop. Gauzak ez dira beti nahi bezala ateratzen, baina hobera saiatzen ez da. Akojonatzen hasia, no? Ei, erori nintzaizu. Hartu zure zako. Beharko duzuta. Join! Ezin da gaizan. Must be a devil between us, or horrors in my head, horrors at the door. Kontratuaren luzatzea. Zehazten den sinatziek bere usten arabera bizi beharko du. Izan nahi duen pertsonek bezala jokatu. Baldintza. Ondoan duen lehen kontratuaren kopia beharra duen norbaiti emate izango da. Ohartarazten zaizu ez dela bide erraza izango, baina zer da bestela bizitza.